Aupa Joseba, eguerdion berriz ere hemen lasarten gurekin, ni Carmen naiz, da Leiren nere alaba. Berasategi kafeetan gaude eta gaurkoan gure eta infusioak ezagutuko dituzu, Bueno, Berasategi kafe denda hau, Aiton Amonek sortu zuten, 1961 urtean, aurten 60 urte egiten ditugu, eta beraiek sortu zuten, beraiek lana zekaten, etxetik kanpo, eta Aitona beti zegoen zerbait egin beharrean, eta kafiarekin hasi zen probatzen, eta pixkanaka, gaur arte iritsi gea. 2014 urtean sartu nintzen hemen lanean, baina ni eta lehengusinak eta familikoak egia esan betidanik eukidegu hau etxean, orduan da lanbide bat beti ikasten egon gela eta etxean beti ikusi duguna. Te eta infusioak 60 zapore gutxi gora bera desberdin ditugu, eskaintzeko bai teak eta infusioak, teinarekin edo teina gabe. Azkenean desberdintasun garrantzitsuna dagona te eta tisana baten artean, porque biak konsideratzen dira infusioak, teak teina daukala, eta tisanak ez daukala teinarik. Orduan bat da kafea eta deskafinatua bezala esango genuke. Gero badago ere baitea desteinatu daitekena. Adibidez, gure infusiotako bat, tisana bat asko saltzen duguna, jengibre eta limoiarena da. Honek teinarik ez du, eta frutaz egindako infusio da. Gero daukagu ere bai adibidez, roibos bat. Roibosa ere ez dela tea kontsideratzen, Sudafrikako arbusto batetik dator, eta mineral eta gauza asko dazka, eta honek adibidez fruitu tropikalekin gehituta dago. Fluorra dauka, kaltzioa ere bai. Gero te berde bat adibidez, te sentxa, osto luzeekin, oso te goxoa da, eta gozoa gelditzen da. Eta gero te txuri adibidez, te de los emperadores, oso te suabea dena eta antioksidante asko dazkanak. Te eta infusioak saltzen ditugu granelean, aukera hau dakazu, bai ostalaritzan eta bai etxerako, eta gero daukagu bai piramidetako formatutan. Te bakoitzak dauka bere denbora infusionatzeko, 3 minututik 5 minutura pasatzen dana. Infusioen munduan jengibre eta limoia da gehien saltzen dana, eta gero igual digestiboa, bigarren bezala, eta teetan adibidez, te berdea gunpauerra da gehiena saltzen deguna. Te hau ostoa itxia dago, eta gero behin urarekin kontantua jartzen denean asko irekitzen den te bat da ere bai. Eta kuriosidade moduan adibidez, kanabisan infusioa daukagu, tisana, teina gabekoa da, eta erlajatzeko adibidez tila eta melisakin astuta oso infusio goxua da, eta gaina frutala da ere bai, eta belar zaporea eta nahi gustatzen, adibidez honek ematen dio gero beste goxotasun bat. Pena bada usaina ez nabaritzea. Hemen izan dituzue gure eta infusio desberdinak, Berasategi kafe dendetakoak, eta espero degustatu izana. Eskerrik asko eta agur! Agur!